Vale, bueno, eskerrik asko egunon. Pixkat, prentxaurrekoa jungo da, hasieran Euskaraldiaren edizio berriaren nondik norakoak azalduko ditut nik, Maili Joanikorena naiz, Donostiko Euskaraldiko koordinatzailea, ondoren Jon Insausti zinegotziak hitz egingo du, eta gero Kirol Klubetako bi ordezkarik, Realeko ordezkariak eta beraberako ordezkariak hitz egingo dute. Hasi egingo gara. Bueno, Udaleko Euskara Zerbitzua eta Bagera Donostiako Euskaltzalen Elkartea elkarlanean gabiltza Euskaraldiaren 3. edizioa antolatzen. 3. edizio hau azaroaren 18tik abenduaren 2 bitartean egingo da eta hitzez ekiteko garaia izango da aurtengo leloa. 2020an bezala, Belarriprest eta Obiztiei deia egiten diegu izena eman dezaten, eta mota guztietako entitateei ariguneak osatzeko proposamena luzatzen dizuegu. Alegia, arigunez ari garenean, euskaraz lasai aritzeko gunez ari gera. Izan ere, arigunen eragina handia dela ikusi dugu, eta hau osatzen duten partaidengan eragiteaz gain, entitateetan euskararen erabileran urrats berriak emateko oso baliagarriak izan daitezke. Urriaren 31 arte izango dute entitateek Euskaraldian izena emateko aukera Euskaraldiaren web orriaren bitartez. Aurten, Donostiako Euskaraldetik alegin berezia egiten ari gara, hiriko kirol elkartek Euskaraldian parte hartu dezaten. Kirola, Euskaralden erabileran eragiteko tresna aproposa dela jakitun gara. Gaurkoan, bertaratu diren zeinbat kirol elkarte ezagunek ariketan parte hartzeko izena eman dute dagoeneko. Beste zeinbait kirol elkarterekin batera, baina kirol elkarte gehiago kurratsa ematea nahiko genuke. Honen garrantzia hitz egingo digu Jon Insausti zinegotziak. Bueno, egunon eta ongi etorri guztioi. Bueno, Mailik ondo baino hobeto azaldu duen bezala, aurten 2018an hasi zen ekitaldi bat izango dugu, Euskaraldia, eta Euskaraldi honek zipristindu egingo ditu Donostiako kale eta auzo guztiak. Aho bizi, Belarriprest, arigune bezalako izenak ezagunak egiten zaizkigu, baino aurtengo helburua ez da bakarrik ezagun egitea, indartzea da aurtengo helburua. Donostiako udaleko Euskara Zerbitzutik argi daukagu zein dan geure egitekoa, geure egunerokoan egin behar duguna, eta da Donostian Euskaraz bizi nahi dutenen baldintzak bermatzea. Hala, egiten saiatzen gara, eta horretarako eragin egiten dugu. Eragiten dugu, askotan barrura begira, udal barrura begira, egiten dugu ere kanpora begira, hirira begira, beste batzutan egiten dugu bakarrik, eta beste askotan, zorionez, elkarlanean egiten dugu. Eta gaurko honetan hori da azpimarratu nahi dudana, elkarlanaren kontzeptua. Ze elkarlanaz, ekipoaz, horretaz guztietaz, badakitenak kirol klubak direlako. Zuek ondo baino hobeto ordezkatzen duzuelako zer den taldean lan egitea. Eta horretarako hemen dauzkagu, Erreala, Bera, Atletiko San Sebastian, Fortuna, GBC, IDK Euskotren, Kaiarriba eta Arraun Lagunak. Eta ditu zaituztegu, bestak beste zuek efektu biderkatzailea daukazuelako, barrura begira asko daukazu eragiteko zuen eguneroko saioetan, jakina, baina kanpora begira eredu zarete egiteko moduetan, eredu zarete sozialki eta eredu ere bazerate mezuak lantzatzeko momentuan. Eta gaurkoan tarea bat jarri diegu gure kirol elkartei, eta da, gainontzeko kirol klubei, kirol elkartei, dei egitea Euskaraldian ere izena eman dezaten. Aurtengo edizioan, gure helburua badelako, Euskara eta kirola batzea. Osasuntxu egon gaitezen, fisikoki, baina jakina baita ere, osasuntxu egon gaitezen, linguistikoki ere. Eta hori esan da, kirol klubei emango dietitza, beraiek euren egitasmoa eta borondatea azaldu dezaten. Nahi dezutenean. Eskerrik asko, egunon. Bueno, en Bera el euskera siempre está presente, pero es verdad que Euskaraldia nos ayuda a no bajar, a estar alerta. Entiendo necesaria esta iniciativa para seguir con la difusión del euskera en el deporte. También veo una iniciativa interesante para gente que necesitamos un empujón, por eso yo me siento cómoda siendo Belarriprest. Y solo veo cosas favorables para seguir con el Euskaraldia. Así que animo al resto de clubs a participar. Eskerrik asko.
Egun on guztioi. Bueno, realean ja badira 10 urte guk gure euskara plana martxan jarri genuenetik, euskara batzordea hilabetero elkartzen gera, eta hori da pixka bat gure euskararen inguruko jarduna pixka bat dinamizatzen duena, ezta. Orduan, hasieratik euskaraldiaren inguruan, guk euskaraldia ez dugu ulertu euskararen aldeko kanpaina huts bat bezala, baizik eta gure ustez, eta hala dela uste dugu behintzat, euskaraldia ariketa sozial bat da. Ariketa sozial bat da, azken finean, helburu nagusia euskararen erabilpena handitzea eta sustatzea bilatzen duena. Baina horretarako, noski euskaraz dakigunok, euskara gehiago egin behar dugu, baina derrigorrezkoa da ere, agian euskararekin hainbesterainoko erlazio ez daukatenak euskarara erakartzea. Eta ariketa sozial hau, gure ustez, horretarako oso interesgarria da, ezta? Belarri prest, hau bizi, rol horiek, azken finean, sustatu nahi dutenak dira, agian, elkarrizketa elebidunak, ezta? Hau da, elkarrizketa batetan gaztelera agertzen denean, saiatzea, denok ez gaztelera pasatzea, baizik eta euskeraz gai direnak euskeraz jarraitzea, eta euskera ulertzen bai, baina hitz egiten ez dakitenak, gaztelera ez erantzutea, baina euskera oraindik hor mantentzea. Hala ulertu dugu, eta, guk euskaraldiko ekitaldi edizio guztietan parte hartu dugu, ariguneak dagoeneko sortuta ditugu, aurtengoan gure erronka arigune gehiago sortzea da, gure Etxebarrenean, eta egia da, maila batetan hori lortu egiten dela, ezta? Gure Etxebarrenean. Aurrera pauso handiak eman ditugu eta badakigu, oraindikan reala bezala, asko daukagula lan egiteko Etxebarrenean eta gure zalegoen aurrean eta euskara sustatzeko eta erabiltzeko, ezta. Kirola eta euskara. Euskara batez ere aurrengan arazoa izan daiteke edo arazo bat izan daiteke beti euskara oso erlazionatuta egon dela heziketarekin, ezta? Ikastetxean, ikastolan eta inkluso ikastetxetan arazoa badago gelan bai, baina errekreoan gaztelera pasatzen direla asko, ezta? Orduan, euskara eta aisialdia erlazionatu behar dira. Eta kirolak gure ustez heziketa bada, baina aisialdia ere bada. Orduan, kirola aisialdiarekin, euskara aisialdiarekin erlazionatzeko kirola oso tresna egokia da. Horregatik, gure uste apalean, kirol elkartek hor badukagu paper bat. Orduan, gure kasuan, reala bezala, Donostian dauden futbol talde guztiei, deia egingo diogu, bildurri gabe hurbildu daitezela, euskaraldira apuntatu daitezela, eta bakoitzak bere maila xumean aldena egin dezatela, ezta? Besterik ganez, eskerrik asko. Eskerrik asko, orain bera jaitsiko gera eta argazki aterako dago.